Eskolazko agenda 2030 proiektua garapen iraunkorreko hezkuntza bultzatzea du asmo. Eta horretarako 17 helburu esarri ditu mai gainean hurrengo ikasturteetan lantzen joango garen. Eta 2021 ikasturtea Egoria Berriko lehena izan denez, proiektu berriarekin hasteko aukera baliatu dugu gai orokorra jorratuz. Egoia Berritik iraunkortasunera. Diotenez, pandemia honek lotura zuzena du mundu osoko bioaniztasunak galtzarekin. Horregatik gure herriko naturara gerturatu gara eta ikusi dugu zeintzuk diren eskaintzen dizkugun zerbitzuak eta zeintzuk jasaten dituzten eraldaketak. Gure ikerketa eremua izan dira, Musakolan Eratzerrek eta Udala osoak. Bertako ondare naturala ezagutu dugu, honako toki hauetan. Antoniñako Iztigan, Hidalgo Basoan eta San Belorioko Aizte Gazteetan, Urzulu Iturburuan, Montzako Ogan eta Udarako Artaidietan. Herrian ikusi ditugun basoak berreskuratzea bide honetik doaz, eta asko dira, eskaintzen dizkigute zerbitzuak. Kalitatez, airea, elikagaiak, urgarbia, kultura, aizialdirako lekuak, ingurune hezkuntzak eta abar. Horregatik, komeni zaigu ekosistema hauek orekan mantentzea. Etorkizuneko arazoak ekiditeko izan ere ikasi dugu ekosistema batean espezie guztien arteko loturak daudela. Eta beraz, kanpo eragin bat dagoenean deforestazioa eza klima aldaketa desoreka sortzen dugula eta ondorio larriak pairatu ditzakegula koronabirusa kasu. Ohartu gara gure herrian asko direla gizakiak ingurumenean eragiten dituen erantaketak arrobiak, errepideak, eraikuntzak, HD obrak eta egur landareketan esaterako. Landareketan artean, aztertu dugu gero eta onikoago dela eukaliptoak landatzen inuaren horrez eta horrek arduratu egiten gaitu. Larria baitira eukaliptoak sortzen duen ingurumen kaltea. Eaek asko dira garzorian daura limari eta landareak hainbat zagozar espezie bizio Europara ugaza erudotan arkarabidea.
Arrasateko kaleetan zehar murgildu gara aztertzeko zenba plastiko dagoen lurrean eta nolakoa den plastiko hori. Kale, parke, plaza eta erreka aztertuta aurkitu dugun plastikoen artean gehienak izan dira zigarrokin. Litzarkeri poltsak eta plastikozko poltsak. Denak ere erabilera bakarreko plastikoak eta oso kutsakoak. Konturatu gara plastikoa gehiegi erabiltzen dugula eta herritarrek ez dituztela ongi bereizten beraien hondakinak. Ondorioz, urtero, munduan 8 milioi tona plastiko isurtzen dira itsasoan. Gehiena gurea bezalako herrietatik iristen dira, ibaien bitartez. Plastiko hori itxas animalientzat kaltegarria izaten gain eta ikatek trofikoetan sartzen ari da eta gure osasunean ere eragiten du. Horrekin lotura konponbidea iraitzen saiatu gara. Osatu eta gero, Arrasate Herri Eskolako, Arrasate Institutoko eta Arrizmendi ikasleko ikasle, irakasle eta gurasak ales jarri gara honako proposamen eta konpromisoak idazten eta zuen aurrean azaltzen. Aurrekontu handiagoa jartzea ingurumena berreskuratzeko proiektuetarako. Adibidez, San Valerion egin den bezalako proiektu gehiago abian jartzea, lurrak erosiz eta auzolaren bitartez zuhaitz landaketak eginez. Herritarrei udalerriko natura eta errekuperatutako leku hauek ezagutzera eramateko eta naturaren balioaz gozatzeko irteera kantolatzea. Biondura handitako trena sortutako kalteak gutxiagotzeko zerbait egitea. Eukalipto landaketak egiteko zeltasuna jartzea ingurumen arazo larriengatik. Horrekin batera laguntza eskaintza bertako zuhaitza landatzen dituenari. Udalaitzek duen balio naturalak ezagutzera ematea eta babesa ematea. Montxonko bat abeste batzuk garbitzeko auzolana kantelatzea. Mendinguruetan jateko eta egoteko mai gehiago jartzea. Herri barrua berdegune gehiago sortzea eta zuhaitzek landatzea kaleetan, adibidez San Andres auzoa. 10 bertako produktuak kontsumitzeko kanpaina egiten. Baserritarren, azokak indartu, laguntzak eta abar. Merkalgune handia berriak egiteko zailtasuna jartu. Herri barruko bidegorriak lotzea bizikleta erraztasunez erabiltzeko adibidez. Uribarri eta San Andres auzoetatik Musako laraino. Espaloiak zabaltzea oinezkoen eremua erosoago bihurtzeko. Adibidez, Gipuzkoa etorbidean eta Otalora lizentziatua kaleetan azken horretan erdiko medianatik autoak eginez. Sentsibilizazioa, kanpainak egitea, herritarrei gogorarazteko, zakarrontziak erabili behar direla. Hondakinak nola gutxi daitezkeen eta birziklatzea garrantzitsuak. Gainera, zaborrontzi gehiago ipini datezkela Arimazuri kooperatioan, Arimazuri plazan, Mugarreko plazan eta Santa Teresa. Gure aldetik honako konpromiso hauek hartzeko prest gaude. Naturan zaborra ez botatzea eta mendian goazenean zaborra jasotzea. Erabili eta berriz botatzeko plastikozko gauzak ez aukeratzea. Adibidez, usikak, musukoak, plastotxoak, plastikozko platerak eta abar. Ibaiak garbitzeko eta zuhaitzak landatzeko auzolanak antolatzen direnean nik parte hartuko dut. Gure egunerokoan plastiko gutxiago erabiltzea baita hamaiketakoan biltzeko ere.
papera, ura, argia, behar duguna erosi eta erabili. Elikagaiak nondik datozen eta nola eginda dauden begiratzea, eta bilduki gutxiago dituzten produktuak erostea. Ahal bada, aurrez prestatutako produktuak ez ditugu erosiko. Herriko berdeguneetan, animaniak, landareak eta hiri altzariak errespetatuko ditugu. Poltsak erabiliz gero, berrerabili eta bestela oialeskoak erabili. Txutxak erosten ditugunean plastikozko zorroa berriz erabiltzen saiatuko gara. Herri barruan oinez, bizikletaz eta patinetez mugituko gara. Ekintzak antolatzea, gure ingurua, ezagutzeko asmoarekin.